Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Haupa denoi, egon harrian gaituzue, beste azte betez, Eliren atarean entzun gai ditugu, aragi sintetikoa, lurraren aldeko borrokak edo klima aldaketak esaterako. Gu gure ari helduz, azkeneko atalean askainen izan ginen, Mikel Launsainen etxaldean, bertan erlezaintza eta erleen inguruko izketaldia izan genuen, eta bertan erakutsi zigun polinizazioak duen garrantzia. Baina polinizatzeko erein edo landatu behar denez, gaurkoan unintza enbeitaren etxera etorri gara, eta dakigunez onintza bertsolaria, kazetaria, master agroekologia, parlamentuan ibilitakoa, eta baratzezaina ere bada, eta baratzezainak eskatzen duen beste ofizio guztiak. Gestore, gure plateretako aholkulari, bueno, eta saltzaile, esango nuke. Egunon, nintza. Egunon. Bueno, azken aldean pilpilan dabilen gaia da, lehen sektorea, eta zuk zehar eman duzu sektorearekin. Berez guk sektorearekin daukagun harremana umetatik landutakoa da, ez? Gure etxean beti egon dira baserritara, gure aiton amonak baserritik bizi izan ziren, aita kanpoan lan egite zuen, baina beti izan dugu ganadua, txerriak, konejuak ere bai urte luzetan, oiloak izan ditugu beti, eta baratza haundia landu izan dugu beti orduan, harremana sektorearekin edo lanarekin betidanik izan dugu, aita beti egon da sindikatuta henen, eta orduan inguru horretan hasi gara beti, beti jakin dugu lan horrek daukan kostua, desberdintzen jakin dugu etxekoa eta kanpoko generoaren artean, ez dakit, beti gu horrezi gara. Txikitatik duzula esan duzu, zu harremana lurrarekin, bai. Eta berriz ere lurrera bueltatze hori edo lurrari buelta matera, nola izan da kontu hori? Egia da gu hirua izpa gara eta hirurok unibertsitatera joan ginen, hirurok egin genituen ikasketak, eta nik pentsatzen dut 18 urterekin ez genuela pentsatzen lurra bizibide bat izan zitekenik, ez? Gure aiton amonak lurretik bizi izan ziren, gure gurasoak ez bakarrik lurretik, eta guk ere neurri baten sinetsi egin genuen lurretik ezin dela bizi ez baduzu ez dakitzelako monokultibo bat edo horrelako ustiapen berezi bat, intensibo bat sortzen. Baina hor 22-23 urteren garai horretan bueltak ematen hasi nintzen nire buruan, pentsatu nuen berreskuratu genezakeela amonak azokan izan zuen postua, eta zehozelan ikusten nuen guke umetan erabat beteta, erabat martxan eta emaritzu ikusi genuen lurra gutxitzen gindoa zela. Gero eta gutxiago lantzen, gero eta adibidez frutarbolak galduta, ihartu ziren eta berririk ez genuen jarri, orduan, pentsatu nuen, zergaitik ez berriz ere hori garai batean bezain loretzu eta emaritzu jarri. Eta horri bueltak hasi nintzen, eta urte batzutan ni bakarrik ibili nintzen leku bat egiten, eta gero nire aizpak ere engainatu nituen, entusiasmoa kutsatu nien, eta hirurok hasi ginen honetan. Orduan, etxe meintzat, hiru aizpak aitzezete, esan honuke, baratzen inguru meintzat lanen. Bai. Eta etxetik, eta gaina, etxeko narten itea lana, horrek eskatuko azkenen, bueno, lanketa bat bintzat. Ba, berez, ondo antolatutako zerbait izan behar luke, baina beti kaotiko bihurtzen da konfiantza dagoelako, eta ardurak tarteka betetzen direlako. Baina gero gauza honak ere baditu. Gu berriz ere etxeari eta lurrari emateak eta lurretik hartzeak elkartu egin gaitu. Behintzat, tarteka elkartu egin behar dugu, pentsatu egin behar dugu, zer jarri, nola jarri, nun saldu, nola saldu, moduak pentsatzen ari gara etengabe, eta horrek gure artean sortzen du taldetasun bat, ez? Aizpa gara eta taldea gara. Eta talde horretan, gurasoek ere gaindik ez dute alde egina, orduan laguntzen dute lanean, orduan niretzako polita da lurra eta baratzea bihurtu zaizkigulako aitzaki bat elkartzeko eta elkarrekin gauzak antolatzeko. Gero haserratu egiten gara, etengabe, etxerako txerri bat hiltzen badugu, urtero esaten dugu gehiago ez dugula txerririk hilko. Urtero esaten dugu gehiago inoiz ez dugula patatarik ere ingo.
urtero esaten dugu, injabarik gehiago hainbeste ez dugula eraingo, baina gero urtero elkartzen gara berriro, eta berriro, segurunetik berriro akats berdinekin, baina berriro ekiten diogu lanari. Orduan, niretzat, proiektu kolektibo moduan, kooperatiba berezi hau, ba, oso, oso ederra da. Momentuko azarekin, baina, nintzat, gustokoa, ez? Bai. Aipatu ez zure bai, zuen amonak bai, Gernika gestesiala, azokara. Bai. Bueno, ikustea, astez-aste ematen dezue zuen produktu freskoa, baina astez-aste ere bai, azoka berantz dihoala. Gaur egun oso pilpilen da giren gaia da, eta ikusteana azokak, bueno, aldaketa handi bat dakarrela. Bai, azokara itzuli ginela, badira 11 urte etorriko dira uda honetan, eta aurretik igual joan gabe egon ginen, astero joan gabe 11 urte. Ama joaten zen tarteka asko geneukan genituen gauzak saltzen, osea Gernikan badago txoko bat produktuak zakuka edo erosi nahi badituzu edo lehen egoten zen txoko bat eta ama horretara tarteka joaten zen intxa horrekin edo indabekin edo. Orduan 11 urte joan gabe egonda, beste 11 urte joaten garela azoka berantzadoa era bat, baina nik horri ikusten dudana da Gernikako azokak adibidez inertziaz funtzionatu du. Denok dakigu astelenan azoka dagoela, udaletxeak maila jartzen ditu eta baserritarrak bakoitza badaki bere maila zein den eta badoaz. Ez dago beste inolako laguntzarik, ez beste arretarik administrazioaren aldetik. Orduan inertziaz funtzionatzen du eta baserritarrak doazen bitartean erosle batzuk badoaz eta horrek funtzionatu egiten du. Orduan inertziaz funtzionatzen duten gauza gehienak bezala, ba inertziaz hiltzen dira. Hiltzen ari da azoka. Eta orduan produktoreak falta dira, baina arreta ere falta da, esan nahi du Gernikan ba, arazoak baditugu azokarekin, azokako higienarekin, usoak daude, gure mailak batzutan usoekak egin egoten dira, orduan ez dago zainduta eremu bat baserritarrentzat eta begira Gernikako azoka sari gara eta Gernikako azokak Euskal Herrian ze fama dauka. Ez dago benetan eremu hori zainduta, hau da baserritarren eremua, hori da eremu bat, edonork erabiltzen duena nahi duen moduan, eta astelenetan jarraitzen duguna baserritarrakorra joaten. Orduan, alde batetik dago hori, oza ez dagoela benetako zaintzarik, eta gero beste alde batetik iruditzen zait, aitarekin hitz egiten dudanean ez, eta gura aitak esaten du umeak zirenean esnea partitzen zutela Gernikan, untxiak eta saltzen zituztela, bizi zirela baserritik eta bizi modu gutxi gora bera duin bat ateratzen zutela. Gero etorri zen monokultiboaren trampa, esnea zentralitetara saltzeko engaino handi hori, eta orduan bapatean badirudi ezin dugula honetatik bizi. Orduan jendea azokara doa bakarrik diru estra bat ateratzera. Ez? Eta orduan oso zaila da hori apurtzea, jendeari buruan sartzea, ekonomia zirkularretik, eta berriro ere bioaniztasuna zainduta monokultiboetatik irten da eredu estensiboetan etorkizun bat dagoela sinestaraztea ez da oso erraza. Orduan gu iritsi ginen azokara duela 11 urte, igual ja dena erabat gainbera hasita zegoenean edo. Bai, azken gainbera kultural bate bai, eta bai. Baina gure elikadura zaigela hitz egiten. Bai. Horrek zer esan handiak, Gregia, oiturak aldatzen dijo aztela, kontsumitzeko moduak, bai? Zuek aldaketa hori nabari izan zuen, 10 urte horietan adibidez? Bai, dudari gabe, gu azokara joaten hasi ginen, etxean geneukanarekin. Eta adibidez, produktuen aldetik, gaur egun gauza batzuk landatzen ditugu saltzeko. Guk esate baterako umetan ikasi genuen amamarekin, azelgak erein behar direla maiatzean urte guztirako. Baina gaur egun ereiten ditugu maiatzean urte guztirako, baina aparte ereiten ditugu negutegian jartzen ditugu abuztu amaian irailean, neguan azokan saldu alizateko. Edo ba, pepinoa hemen inork ez dugu jaten, etxean eta inguruan, baina saldu egiten. Orduan, edo orain asiatik eta heldu diren ba, kalea, misuna, torrelako gauzak, ba, jartzen ditugu. Eta ez ziren guretzat ohikoak, orduan ikasi dugu, ikasten ari gara hoiek ere lantzen eta hoiei ere irtenbide bat ematen. Eta gero funtzionatzeko modu aldetik, ba egia da azken batez ere bi urteak arraroak izaten ari direla, baina hor kontsumo ereduak eta klimak ere badauka zerrezana, ez? Gauzak ez datoz etorri beharko luketenean, eta etorri beharrez luketenean, badatoz eta orduan hor pizkateratuta gaude. Baina egia da, kontsumoari begira, inoiz lanadeko ez genituzken gauza asko landatzen ditugula orain, eta gero beste batzuk, zoritxarrez, ez dira inbeste kontsumitzen. Esate baterako jendeak ez du patata euro bat eta erdi ordaindu nahi. Ohituta dagoelako erosten, ez dakizen bat kilo, 3 eurotan, 4 eurotan,
oso merke, orduan horrekin ere azkenean badaukagu gerra txiki bat. Baina, bueno, ba, ari gara, guke ikasten dugu bezeroen gandik eta saiatzen gara bezeroei irakasten. No, horren behintzat, beharren arabera aldatu behar izan dezu, zuen bai, baratza bai, eredu ere, bai. Bai. Eta hor badaude, proiektu batzuk bai, kontsumo alderritik amintzat, baserritik Gernikara, lehen aipatu jazu, bai. Piskat azalduko bazen igu. Ba, guretzat baserritik Gernikara ilusio handiz edo hasitako proiektu bat da, webgune bat da, eta webgune horretan hainbat produktorek parte hartzen dugu, eta aste azken eguerdira arte, asteko eskaria egiteko aukera dauka bezeroak, eta gero ostegunean, lokalean, jasotzen du eskatutakoa, edo bestela ostiral goizan etxera eramaten diote. Baserritarrok edo ekoizleok jasotzen dugu guk normalean azokan salduko genuken prezio horretan saltzen dugu, osea ez dago bitartekaririk. Orduan alde horretatik oso produktu justua da. Eta niri pena ematen dit ze benetan ez dago hainbesteko eskaririk, ez? Gernikan 20.000 lagun bizi dira eta eskaria ez da hainbesterako eta batzutan ba jendeak esaten du eske azokak nola funtzionatuko du astelen goizetan baldin bada bueno baina badaukazu baserritik Gernikara azoka eskaparate bada gero hortik kanpo telefonos WhatsAppez baserritik Gernikara bitartez benetan erosi nahi badituzu hemengo gauzak ba lurrarekiko errespetu sekoitzetakoak aukerak badaude ez eta baserritik Gernikara guretzat bada aukera bat azokatik aparte ba gure produktuei irten bidea emateko. Ja, pixkanaka jendea aukera horiek aproveitzatzen hasten den, ze aukera jarri bai, baina gero jendeak bai, erantzun behar. Bai. Zuen amonak bain ikusi izan bazizute, etxeko hiru bai, ze pentsatuko luke? Nik uste asko postuko litzatekela. Batez ere asko postuko litzateke, ze berak nahiko lukeen moduan, aizpazarrenak kontrolatzen du kudeaketa, eta beste biok egiten dugu lan, eta salmenta zelo arduratzen gara, ez, azokara joateaz. Nik uste dut oso arro egongo litzatekeela, eta nahiko lukeela, ez, garai bateko aberastasun horretara iristea, ba, gure inguru aberastasuna ez dut ekonomikoa esaten, ba, landare aldetik eta izan genuen, ba, abundantzi horretara iristea. Ganadua falta zaigu, baina denetarako ez digu oraindik ematen, gainera gaur egun ganaduarekin beste inbertsio batzuk eta egin beharko genituzke, orduan oiloak ditugu bakarrik. Baina nik uste dut, ama posik egongo litzatekeela, hori bai harrituko litzateke, ze guraita ere askotan harritzen da, guari gara itzultzen bere umetako baserri hartara. Bai ekoizpen aldetik, erabiltzen ditugun produktuen aldetik, ja ohituta egon dira dinamika batzutan, botikak eta beste, bueno, arbizidak eta bestelako dinamika batzutan ohituta egon ziren urte batzutan, eta orain ari gara itzultzen, ez, garai bateko hartara, eta harrituko litzateke. Baina bestalde batetik ikusiko luke arrazoia zeukatela orduan ere monokultibuetara eta granja hundietara salto egin ez zutenek. Hmm. Bueno, ikusteak gustu handiz kontatzen zuela zuen ofizia, eta pixkat horri helduta, ba, bueno, garai bakoitzen gustoko nahi tezuna, esango bazenek adibidez, udaberrin zer dan gustu nahi tezulana? Niretzat udaberria da polita gauza, ose, egunero daukazulako, dituzulako jartzeko gauzak. Ez esan nahi dut udaberrian guazten gara, udaberri aurretxo honetan, tomatea eta piperra ere iten egutegirako landareak izateko, gero baratzean ja patata ere iten dugu, maiatzerako indaba, niri udaberria gustatzen zait asko, loreak ere iten ditut, dena hasten da, dena dago bizirik. Udaberria daukan politena da, ereiteko eta jartzeko aukera daukazula edozen gauza. Eta gero gainera lurrak nahiko azkar erantzuten duela, berotuta dagoelako. Udan, gehien gustatzen zait, iruditzen zait, landarerik politena albergenia da, bere lore more hoiekin, izugarri gustatzen zait. Baina gero tomatea da udan gehien gustatzen zaidana, tomatea kapatzea, edo tomatearekin ibiltzea usainagaitik eta produktuak daukan estimoagaitik seguruenetik. Eta neguan gustatzen zaizkit asko udazken neguan baratzetik kanpoko lanak. Babarrunak aletzea, azokarako prestatzea, apartatzea, piperrak kordatzea, ez dakit, neguan gustatzen zaizkit hori azokatik kanpoko lanak oso orain mindfulnessa dagoela modan, ba oso konzentratuta eta oso horretara jarrita egiteko lanak. Ja, ez dala erresa gaur egun urtaro bere iztea, eh? Baina ikustea, negu gara iontan jauda berri naudela, edo? Bai. Egia da, azkenengo bi urteak ari direla izaten oso arraroak, udan
apenas egiten du euririk, orduan lehortea etortzen da. Neguan egiten du igual hilabete euria gero ez, orduan hor aurten adibidez azaroan kanpoan egin behar genituen lanak salto egin behar izan ditugu, baina orain ezer egiten hasi aurretik dena dago ja loretan, eta ez dakit, pizkat horrela gabiltza, baina ba, egokitu beharko dugu dagoenera. Bai, beharrak egokitzeu, bai. Asik, untan de egokitu beharko dugu. Bai. Da, pizkat atal berezita junez, bueno, anekdota bat kontatzeko eskatzi, bisitariak itzai, zureare kontatuko bazen igo? Ba, nik beti kontatzen dut baratzean lanean eta aseginenean, ba, behin joan nintzen lan bakarrik baratzera, eta gure baratzak ez dauka aldapa undirik, baina pixkat aldapa dauka. Ez dago erabate lehun etxe ondoko hortua. Eta atxurrarekin ari nintzen, eta, klaro, nengoen atxurrarekin aldapa bera, orduan ipurdiz gora ikusten nintzen. Etorri zen aita eta esan zidan, ara, etxe jabeen moduan egiten duzu zuke hortuan lan. Lehen egiten zuten langileek edo kriauak zirenek beti gora eta beste goiti bera. Modu bat zen esateko dirua zeukatenek ez egitela lanean, eta orduan beti alde gantziz azten zirela. Guai aldatu ez du? Bai, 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 beti gora egiten dut beti. Bueno, bintzatela ikastea. Bueno, ba, eta, bueno, jake zure etxeen bueltan gaitzen, zake etxeko tokik berezina irakutsiko zen iuken, edo? Bai. Bai. Orain jaso gabe dago, baina irakutsiko dizuet. Bale, ba, pasen ba. Gertu horretu gara, honintza zure toki guztokona, azaldu iguzu ba. Zer du ba, guztokoena izateko? Ba, momentu honetan traste gehiegi, baina hau da udanetan lanetik gatozenien iluntzetan, ba hemen elkartzen gara danok, ze beti ez gara ibilken lan berdinetan baserrian ere, orduan ba hau da elkartzeko leku bat, udan oso giro ona egoten da, eta horregaitik da niretzat berezia. Hemen elkartzen garelako etxeko denok, eta gero ba, baratzean edo hortuan egiten ez diren lan horiek hemen egiten ditugulako. Ba, goizean hemen ibilida eta tomateak ere egiten eta ba, hemen horrelako lanak egiteko aukera hartzen dugu. Edo txerriak hiltzen ditugunean ba, hemen egoten dira eskegita. Hemen jartzen ditugu piperrak lehortzen edo ba, kipulak ja azkenak gelditzen dira. Orduan niretzako badaleku kutun bat horregaitik denok batera egiten ditugun lan horiek. Hortutik kanpo ba hemen egiten ditugulako eta deskantzurako ere leku aproposa delako. Bai, bai deskantzurako eta lanak bai, esan duzu, gehienak hemen egiten dituzuela. Bai. Piperrak adibidez, hemen jartzen dituzte. Bai, piper txorizeroa deitzen zaiona, bueno, guk normalean hori da gehienetariko jartzen duguna. Orduan abuztu amaieratik aurrera hasten gara kordak egiten eta ohituraz egiten ditugu beti zientoka saltzen ziren eslen. 50 piperreko kordak eta bueno, zientoka saltzeko. Gaur egun ez dira zientoka saltzen, orduan egiten ditugu 50ekoak eta gero azokarako moztu eta 25ekoetan banatzen ditugu. Hemen jartzen ditugu eta ja gauetan freskatzen eta hasten denean, ba barrura sartzen ditugu edo prestatzen hasten garaia erabikaldoa edo salda ateratzeko moduan. Baina bai hau beteta egoten da, barruan daude ilarabi, kanpoan egiten dugu beste bat. Eta piper asko egoten hemen, bai. Beraz, beti egin izan dezute lana, bai. Jaraitzen dezute, iten beste modu batera, bai, baino, bai. Bai, egu saiatzen gara lana berdin egiten, astoa hori jerekin moduan, baina gero egia da, saldu nahi dugunean aldatu egin dugula modu. Adibidez, garai baten piperra zientoka saltzen zen, eta benetan jendeak zientoak erosten zituen, orain gutxiago sukaldatzen da, txorizoak ia inork ez ditu egiten gainera, orduan ba, saltzen ditugu 1 gramoko paketetxoak, edo 25eko kordak, eskegin nahi dituenaren zat, ba, pixkat moldatzen neurrietara. Baina lana egin, ba, betiko moduan piperrak albandorratzarekin eta hilobalarekin josi, jarri kordetan, lehortu, eta gero adibidez gure kasuan, txerria hiltzen dugunean, txorizoak egin baino 48 ordu lehenago, beratzen botatzen dugu piperra, gero salda ateratzen diogu eta gero salda horrekin egiten ditugu txorizoak. Azelana. Jo. Bai. Bai. Ulako esan da gutxi mateu, baina magina eta zerre hongo ja tarteen etxeen oiten aiten. Bai. Egia da, batzutan, batez ere saltzen dugun hori, askotan leporatzen zaigu gauza garesti saltzen ditugula, baina nik uste dut jendea ez dela kontziente, bezerori kontzientziatuenak ere ez direla kontziente zenbat lan dagoen baserriko produktu guztien atzetik. Edo zeinen atzetik, ez dut esaten gureen atzetik bakarrik. Ba, estiaren atzetik, edo haragia saltzen dutenaren atzetik, dago izugarrizko lana.
Ja, baloratze aiatzean, noizbait. Zasta bueno. Gaitxea, eta guri, aipatuz gaina ez dia, aurreko bisitariak zutzako opari bat ekarri ziren. Abain. Bai, ez diz eginiko jaboi bat. Ba, bueno, ba, baratzetik bueltan, esku pixka goxatu. Ondo etorriko zaigu. Eta itzaki horrekin zuri eskatu behize, urrengo bisitariantzako ea opari bat edo zerbait, ba, guztun. Ba, behitu, lehen esan dizu eta aita ibili belago izan tomate hasia ereiten, eta hemen tomate hasi pixka bat emango dizuet urrengo gonbidatuaren zat. Tomate piko luzea esaten da Gipuzkoan, punta luzea esan dugu beti, tomate punta luzearen hasia da, eta etxeko hasia da, egia da azken urtean ez genuela usta ono nahi izan, eta foruko mirarik emandakoarekin nahaztu nuela pixka bat, baina beti konfiantzasko Bizkaiko tomate, Urdaibaiko tomate punta luzearen hasia. Ze baserrian sukaldari honen moduan errezeta gordetzeko ohitura egon den moduan baserritar batzuk hasiak gordetzeko ohitura izan dute eta nik uste dut zabaldu egin behar direla eta zenbat eta jende gehiago landatu, hobeto eta aukera gehiago izango ditugula hasiak luzaroan gordetzeko. Ba, eskerrik asko nintza, zure baimena egin urrengo bisitari emo gehiago, eta esan gehiago, zabaldu dezala beak, nahi badu hasia, eta eskertzen da. Horregatik. Honekin saioa amaitutzat emango deu, eta urrengo saioan ikusi gara, ikusgai izango duzue, bizi baratzeko atalean, eta argia.eusen.